olatu hartzeko aurrena eman, eta behin hartzesunean, bakarrik jutea. Eta aurreaino, osea... Lagundu ditu, laguntza eramango gaitu, eta... Baina, bueno, saiatut dana batea juten, porque bestela... Bestela... Ez hartu eta ez jarraitu. Bai, beti saiatun zara bintzat, ziaboga eta gero hori saiatu lehenengo hartzen, eta ero aldian gehienak. Eta hartzuen, Ba, segi eta hor. Eta aurri altxatzeanen ja, hortzua zenen ondo. Ez da, gehiago, baina buruak konbordazu gordo. Da ez gehiago, baina ezin dut estare... Ba, Beak eamango zaitu azkenen. Eta azkenean buruakin ez bazazu gehiago faiatzezu, gauzak ez diren ez bezala teatzen eta... Olatuak goxo hartu behar da. Ez bazu goxo hartzen, ez da juten. Eta danak batea. Olatua pasa, eta zulua jatzeanean izatea... Atzea zela ikusi Da, gaitezu hauetan gogorra dagoela ezin dezula ja gehiago. Nadi hor... Atasko. Egi batzerik bestia. Hoi da. Nola harrapatuko, eta... Baina adibidez, atzeka alden ez tezu hori nabaritzen. Bator, ez tezu salto txiki bat da. Eta branka asko olatuakin kanpoa kasua zenen, sentsazio gezberdina, ja. Aurrekalaiak igual, ai, bator, eroringo naiz. Tankekoak ez du hori notatzen, zera txiki bat. Azkenean olatuak nahi zuzu gora igotzen naizela eta jetxin behar dezu nola baita tentsioan, hori da. Eta bueltako olatuak, horiek izatea, Disfrutatzekoak. Burun hori hartzea zu, benga, palaro, gozatu, zeri, darra eman, ez tekitaz. Ansiedade gabe. Bai, aurretik zoazenen. Asko ez dana lasaio. batatzea. Beste las bask, ez zina daikazu bengai, harrapatu hartu inberdeu da hori ustez dia dartzen. Hartu inberdeu. Baina behin bat hartu zunin ja, beste danak atzekitatuz. Pegatzea. Nahikure bat agarratik ganoraz, ja aretxek emotzun segidiaz, ja beste danak peako batzu. Bator olatua!